Kaixo danoi, nire izena Joseba Azpiliku eta Nogales da, eta Maristak Durango ikastetxeko mekanika arloko irakaslea naiz. Bueno, bideo honen bitartez, bi A ataza azaltzera noa, hau da, adimen artifizialarekin eduki digitalen zorredari dagokiona. Bueno, lehenik eta behin izan nahiko nuke, bideo grabatu izateko, OBS Studio, badian ekazuen herramienta digitala erabiltzen ari naiz. Lehenik eta behin edukiak sortzeko Canva plantilla bat sortu dut. Bai, horretarako etorri naiz Canva herramienta digitalera, hemen dakazuna, eta hemen plantillaz bitartean aurkitu dut bat nire gaiari dagokiona. Bai, nire gaia zehazki da zenbakizko kontroleko makien doetzea. Horren didokadan plantilla hauxe da. Bai, orduan, plantilla hau oso netortzen zait, ze oso lotuta dago nik planteatzen ari nezen aurkezpenarekin. Ados? Bueno, lehenengo pauso izango litzake informazioa lortzea. Hau da, ni nahi dudan gaiari dagokion informazioa topatzea. Horretarako, bi herramienta digital erabili ditut. Alde batetikan Copilot, hemen daukaguna, eta beste alde batetikan erabili dut baita ere ChatGPT, hemen dakazuena. Horan, bietan, bueno, ja, bideo grabatu izateko ni ariketa eginda daukat, bego junez, pauso, azaltzen zera egin dudan. Horan, bueno, adibidez, niko Copilotera zinez azaltzen, bueno, eskatu dio lehenik eta behin, hemen ikusten duzuna, bai, hemen jartzen du, ¿me puedes explicar cuáles son los pasos necesarios para realizar la puesta a punto de una máquina CNC? Bai, hau Copilotera bidali diot, bai, eta berak erantzuna eman didana izan da, punto guztia hauek eman dizkit. Inspección inicial, limpieza, lubricación, comprobación eléctrica y neumática, horrela 8 puntu irakurri ditut, eta iruditzen zait oso egokia dela nik nahi dudan gaia lantzeko. Aldi berean, eta honekin bakarrik, informazio honekin bakarrik edizkeratzeko, galdera berdina egin diot ChatGPTri. Eta me jarri dut, bai, copiar pegadino galdera berdina, ¿me puedes explicar cuáles son los pasos necesarios para realizar la puesta a punto de una máquina CNC? Eta honek, ChatGPT erantzun dizki, eman dian erantzuna, hausei da, ikusten duzuen bezala, eta 8 puntu azaldu ordez, 10 puntu azaldu dizkit. Bai, nire hasiera batean gehiago gustatu zait Copilotek eman didan erantzuna. Bai, ikusten duzuenez, nik galdea erdera egin dut, baina momentuan konturatu naiz eta berriro ere galdatu diot. Azaldu adiazu euskeraz, eta Copilotek ja zuzenean egin dit itzulpen, hau da erantzun berdina euskaratu egin dit. Bai, oso euskara egokien gainera. Orduan, hemen ditu 8 puntuak ja euskaratutak, eta baita ere nahi diote izatea berari, mesedez haber aldiran hizkuntza egokitu erdi mailako ikasleen perfilan dako. Bai? Eta hemen egin dit baita ere egokitu 8 puntu horiek, bainik eskatutako hizkuntza perfilari. Bai? Oran, hau getia batez ere nik landuko ditudan gaiak, edo itzatziko ditudan gaiak, hobeto esan da, nire, orben ditu dela nire informazio guztia, saltzen nahi dudan informazio guztia, gogoratu nahi dut Copilotek, azkeneko Copilotek emanako informazioa landuko dela, bai, oran banoa nire aurkezpenera. Eta nire aurkezpena ikusten duzenez, hau da, oso egokia da nire dudan aurkezpen egiteko, zebertatzen dian bai egitura eta beti argazkiak oso egokia diaz nik planteatutako ikasgaian dako. Bai? Bueno, oranik indudana da, adibidez, lehenengo portada honen, edo lehenengo infografia honen kopia bat indot, hemen ikusten zuek hemen, duplikar ematen diot, bai, eta ikuko nuke honen kopia bat, eta jarraian ingo dudana da, hauze editatu. Nire editatuta daukat, bezango zen bertan, hau, ezabatu, eta ipini nire duan testua. Bai, hau ja indaukanez, ezabatu egingo dut, eta ikusten duzenez, hau ja da, nik nahi dudan portada esan dezagun, bai, edo lehenengo infografia, zenbaikizko kontroleko makinen doitzea. Hora, euki behar dudan lehenengo horrialde, oza, ja, hau original daukadana, hau ezabatu aldo dut. Bai, ezabatuko dut, eta jarretuko dugu, hau editatzen, infografia hau editatzen.
Bai, bigarreko puntua izango zen, gai orden bat egitea, gai orden bat edo sarrera bat. Oso egokia da, hau, ze gainera, planteatzen dizkit, kasualidade izan da, baina kontenioz ikusten zen bezala, 8 punto azaltzen zaizkit bertan infografia honetan, oran berez, inguruan da ni hauek editatu. Hau da, kopailotek eman dizkidan 8 puntu hauek, hasierako ikuskapena, garbiketa, lubrikazioa, 8 puntu hauek, itxatziko ditut kanbak emondako plantilla honetan. Bai, ora, zoilik, egiten dut, hau borratu, hartuko dut lehenengo puntua, eta hasierako ikuskapena kopiatu, Ctrl C, eta jarraian hemen itxazten dut. Bai, etorra ingo nuke punto guztietan, 8 puntu bekin berdin ingo nuke. Baina, esan dizuen ez bezala nila erekita hori indadakat, indut lehenengo honen kopia bat, eta ondoren, hemen jarritu da 8 puntu guztiak. Bai, horren hemen dakat ikasgaiaren izenburua, zenbakizko kontroleko makien dutzea, eta kopailotek eman dizkidan 8 puntuak hemen itzatzi ditut, bai, editatu egin ditut, bai, eta argazkiare aldatu egin dut, baina, bueno, zan portadan nagatzen argazkia. Horren berez ja, tarteko diapositiba hau soberan dukat. Horren hau ere aldot ezabatu. Lehen jaba ditut, nire kanbaren aurkezpenean, bi diapositiba sortutak. Portala esan ezagun, eta indize bat, hemen ikusten, landu behar ditutan 8 puntuak. Bai? Urrengo pauso izango litzake 8 puntu hauen garapen txikitxo bat. Bai? Eta garapen hau ikusten duzenez kopailoten be izan ditut azaldutak. Bai? Ikusten duzenez hasierako ikuskapena, puntak izango zen egiaztatu makinen dagoela fizikoa, ziurtatu ez dagoela pieza solterik, eta bai, hauek ingo kopia pega bat, bai? Ebaki eta pegatu urrengo diapositiban. Ikusten duzuenez nire horrengo diapositiban egin daukat, bai azalduko dizuet zelan egitu da. Bueno, hemen lehenik eta ben aukeratu dut argazki bat, bai argazki hori aurreko diapositibatean neukan, eta kopiatu egin dut hemen ikusten duzena, bai? Orduan, bakasunetan berdina nabil erabiltzen berez hau aldatzen erabiliko argazki hau, ikusten duzunez, Ctrl C, eta ezabatuko kenduko dut argazki hau, eta bertan ipiniko dut argazki hoxe, bertan hartuko dut, oda egokiako ikusten dut. Argazki hau erabiltzea. Bale, orduan. Urrengo pauso izango litzake, hemen 8 puntuak hemen esplikatzea. Zein dako tokia daukat, bueno, 8 ere sartzen dira. Hori zego zan, lehenengo puntua, hemen kopiatu dut, ikusten duzuenez, hasierako ikuskapen izango zan lehenengo puntua, eta ChatGPTek, barkatu, kopilotek emandako lehenengo, bueno, bi azalpen hauek itzatzi ditut lehenengo puntuan. Eta horrela egingo dut puntu guztiekin ikusten ditut. Orain ja. Vale, eta urrengo izango zen, urrengo pausoa izango litzake testuak lortu ditu dela, urrengo pausoa izango zen, hauei iruditxo bat azaltzea. Bai, horretarako erabili ditut bi herramienta digital, baita ere, adimen artifizialeko bi herramienta. Alde batetik kopailotek ematen dit baita ere aukera horretarako, bai, eta beste herramienta digitala, edo adimen artifizialeko beste herramienta, Crayon herramienta izango da. Bai, orduan, bai, kopailoten ere lana egin dukat, horren noia esortzeko aurreko txatera, bai, eta Crayonen berriña. Crayonen dakat hemen testua sartzeko tokitxo hau da, bai. Orduan, kopailoten lehenek eta behin sortu dut irudian eskaera, bai, eta jarri dut. Que eso necesita una imagen de comprobación del estado de una máquina que no tenga piezas sueltas, fugas de aceite, etc. Bai, hau litzateke nire kanban leheneko puntuari dagokiena, hasierako ikuskapena. Bai, oran kopailotek ja eman dit ikusten duzuenez, kopailotek eman dit adibidez hau zen, checklist bat, bai, ikuskatzeko nik eskatzen duena ongi dagoena. Bai, da makina garbi dagoela, eta bai, argazki hau checklista egoki ikusten dut,
eta Crayoneri testu berdina idatzi diot, hau da nik idazten kopiatu egin dut. Hoxe, testu hau, eta Crayonen bertan itxasten dut, eta ematen diot dibujar. Bai, prozesua pizka geldua da, baina nik horretarako aurretik hemen utengo zizkit irudiek, bai? Ni aurretik deskargatu ditut ariketa egiteko aurretik landu dut eta deskargak sortu ditut. Lortutako deskargak, bai, Crayonen kasuan niri bidez, Crayonek eman dian argazkia hauze izan da, bai? Bai, izango da makina garbi bat, bai? Ni egokiago ikusi dut Copiloten argazkia, bai? Copiloten argazkia deskargauta, esan hau ikusi duzuena, hozi deskargatu dut, hau erabiliko dut, bai? Orduan, nator kanbaren arkauzpenera, bai? Eta argazkia bertan itzatzi dut lehenengoa, bai? Bigarrenarekin berdinez egingo nuke, bai? Orduan berriro nator Copilotera eta jartzen dut, urrengo beharra, izango za, necesito una imagen de un operario de máquina de control numérico limpiando la máquina, las guías y el área de trabajo para eliminar virutas y polvo, bai? Eta hemen, Copilotet kasu honetan argazki hau atera dit, bai? Baina Crayonek, testu berdina itxatzita, buskadorean, hementxe, itxatzita berdina, Crayonek emondako argazkia beste hau izan da. Barkatu, hauze izango zen, bai? Hauze, egokiago ikusten dut, beraz argazki hau erabili dut, bai? Eta hau, bigarrengo puntuan itxatzi dut. Nik infografian dako, Crayonen kasunetan, Crayonen irudi erabili dut, eta bigarrengoa hemen itxatzi dut, bai? Hau egin dut, ariketa hau egin dut, 8 puntuekin, bai? Hau da, testua nik landu ipini dut, bai? Copiloten, urrengo punto adibidez hirugarrengoa, bai? Imagen de una prueba de máquinas de control numérico verificando condiciones eléctricas y presión de aire, adibidez hau jarri dut, bai? Eta testu berdina jarri dut, bai? Crayonen bertan, bai? Horan, ariketa honetan zehar, jo naiz aukeratzen bai Crayonen edo Copilotek emondako aukerak, bai? Eta, hau izango zen emaitza, bai? Batzuk Crayonekoa diaz eta beste batzuk diaz Copilotekoak. Osea, biak egoki datoz infografiak lantzeko, bai? Orain baditu nire infografia, badaka sortuta, esan dezugu, zerako aurkezpenekin edo portadarekin, gai zerrenda bat, gero azalpena testuekin eta azalpena irudiekin, bai? Beste guztiak alditzut ezabatu. Eta bukatzeko, lizentzia iragokiena azalduko dut, hau da, lan guztiak lizentziatura bat eki behar dute, beraz lizentzia hauek sortzeko, erabili dudan herramienta Creative Commons deitzen da, bai? Ikusten duzunez, Creative Commons sartzen manaiz, hemen aukeratzeko ze lizentzia mota nahi dut, lizentziak aukeratzeko Creative Commonek ematen dizkit aukera ezberdinak, bai? Nik aukeratu dut, hoxe, bai? CC, BY, NC, SE, hau da, honek beste erabiltzaile bai lagatzen dira nire lana erabiltzen eta egokitzen, beti ere nire egiletza aitortuz, baina baita ere ez ditut ematen baimenik helburu komerzialik dauzkaten lanetarako erabiltzeko, bai? Horan, hau izango zen nina erdudan lizentzia erabiltzea, bai? Eta gure hemen, en el selector jartzen abena, selectorre lizentzia jartzen dut, ze lizentzia motan erdudan, hemen aukeratzen dut, hau izan da, baita jartzen dut titularen izena, lanaren izena, nire izena eta ziurtekoaren, bai? Eta gure hemen urtetzen zait, sitio web hemen, erabiliko dudan lizentziatura. Lizentzia kopiatu egiten dut, eta nire lanean itxasten dut, bai? Hemen ikusten duzuen aurkezpenean, hemen dakat, bai? Lizentzia itxatzita, bai?